Badirudiri atzo batxilergoa bukatu negala eta ja maigade bigarren mailan nau. Aurreko urtean lehenengo mailan atzerriko esperientzia bat bizitzeko aukera izan genuen, nik Alemaniara jutuko aukera izan neban. Eta hortik hilabete batera, otsailean, Puntuez Fundazioan hasi nintzen lanian. Bertan oso harrera politxe eduki neban, eta hortik hilabete batera etxealdia izan arren, lankideekin harremana eta lan jarduna aurrera itzeko aukera paregabea izan dut. Aipagarria da dual esperientziak ikaslean parte profesionala eta bai pertsonala garatzeko aukera ematen da dela. Azkenian klasean garatzen ditugun kompetentzia asko enpresan bertan bebai lantzen ditugu, baina aipagarria da bebai azkenian enpresak berak aukera ematen digula klasetik kanpo beste hainbat ezaugarri pertsonal zein profesional lantzeko. Puntuez Fundazioarentzat garrantzitsua da Oiarren ekarpena. Guretzat, garrantzitsua delako beak aportatzen digun ikuspegi gazte hori, unibertsitatetik ekartzen digun jankintza eremua, eta aldi berean hemen gurekin egunerokoan egiten dituen lanak eremu desberdinetan kokatu ahal izatea, berak duen profilagatik. Bai administrazio lanetan, baina baita marketing eremuan, proiektutan, komunikaziotan, hainbat esparrutan lan egiten du, guztietan egiten ditu ekarpenak, ez da bakarrik ematen zaion lan egiten duela, baizik berak ere ekarpen proaktibo egiten duela, eta gainera, gurekin 3-4 urtez egoteak ematen du proiekzio bat, bere hazkunde hori ere, bere gurekin egiten duen ikasketa hori, hobetu ahal izatea eta jaso ahal izatea enpresak berak ere bueltan bere formazioa, beraz oso ekarpen interesgarria da. Mondragon Unibertsitateko dual graduak eskaintzen dau tutore bat, bai Mondragon Unibertsitatean bertan eta bai Puntuez Fundazioan. Beraiekin lotura edo harreman estua mantentzen dugu, eta azkenian bai garapen pertsonal eta profesionalian lagundu eta eragiten dozku horrek. Eta horregatik gomendatzen dut dual esperientziako gradua, bai pertsonalki eta bai profesionalki garatzeko eta asko ikasteko.